Pentsazazu une batez zure laguntzaile digitalak zurekin egongo balitz leku guztietan. Goizean ispiluan agurtzen zaituena, gero autoan zurekin doana eta bulegoan ordenagailuan zain daukazuna. Beti pertsona bera elkarrizketa guztiak gogoratuz. Beno, horixe da openhuman.aiak proposatzen duena, gizaki digitalentzako App Store bat. Eta gaur, etorkizun horretan nola murgil gaitezken aztertuko dugu. Ohituta gaude, ezta? Egunero erabiltzen ditugun produktu digital gehienet beren denda edo merkatua daukate. Aplikazioetarako App Storera goaz. Online zerbait saldu nahi badugu, hor daukago Shopify. Eta noski, bideojoketarako Steam. Plataforma hauek, ekosistema osoak dira, sortzaleak eta gu erabiltzaleak elkartzen gaituztenak. Baina hemen hutsune bat dago, ezta? Hainbeste aurrerapen ikusi ditugu adimen artifizialean, baina non dago gizaki digital horientzako plataforma? Zergatik ez daukagu oraindik leku bakar bat gizaki digital horiek aurkitzeko, probatzeko eta gure egunerokoan integratzeko. Galdera horixe da, hain zuzen, gaur argitu nahi duguna. Merkatu hau zergatik ez den oraindik existitzen ulertzeko lehenengo arazoaren muinera jo behar dugu. Arazo tekniko batera. Izan ere, gizaki digital bat osatzen duten pieza guztiak hor daude jada, baina zerbaitek utz egiten du. Ikus dezagun. Garuna, ebatzita dago ChatGPT bezalako hizkuntza ereduei esker. Ahotsa, hori ere bai. Eleven Labs bezalako teknologiekin, ahotsak ia gizakienengandik bereiztezinak dira. Eta itxura? CGI-ak lortu duen kalitatea ikaragarria da. Pentsa, 2019an jada, ikerlariek Obamaren aurpegi digital bat sortu zuten, iaia erreala ematen zuena. Orduan, zein da arazoa? Arazoa da, pieza guztiak hor egon arren, oraindik bizigabe sentitzen ditugula. Arimarik gabe, nolabait esateko. Eta zergatik? Ez zirelako gu bezala mugitzen. Keinu natural horiek faltan botatzen ditugu, gorputzizkera sinesgarri hori, eta horrek ilusio guztia apurtzen du. Eta hor sartzen da kontzeptu berri bat, mugimendu sintesia adimenduna. Hauxe da gainditu beharreko azken langa. Erronka da adimen artifizialak denbora realean sortzea esaten ari denarekin bat datozen keinuak. Ez bakarrik hitzekin, baizik eta tonuarekin eta emozioarekin ere. Hori da, hain zuzen, OpenHumanek konpondu nahi duen botilalepoa. Ados, orain badakigu zein den arazoa. Goazen orain OpenHumanen irtenbidea ikustera. Ez da soilik teknologia bat, baizik eta ekosistema oso bat, App Store eredu ezagun horretan oinarritzen dena. Eta hemen dago gakoetako bat. Eredua oso simplea da. Sortzaileek irabazien 7% eramaten dute. App Storek egin zuen bezala, OpenHumanek ateak irekitzen dizkie sortzaile independenteei, beren sormenetik bizitzeko aukera emanez. Plataforma arduratzen da azpegitura teknikoaz, eta sortzaileak sormena. Orduan, zer egin beharko luke sortzaile batek? Funtsean magian zentratu. Berak ematen dio nortasuna, bere adimena, itxura diseinatzen dio, eta nola portatuko den zehazten du. Ez da teknologia konplexuaz arduratu behar. Plataforma, Creator Studio bezalako tresna guztiak ematen baitizkio. Azken finean, sortzaileari askatasun ematen zaio. Taula honek oso argi erakusten du non dagoen OpenHuman. Merkatuko beste aukerekin alderatuz, karakter AI edo MetaHuman adibidez, OpenHuman da denak bateratzen dituen bakarra. Sortzaileentzako merkatu bat, denbora realeko 3Dea, sortzaileek dirua irabazteko aukera, eta garrantzitsuena, gailu desberdinen arteko testuinguruaren sinkronizazioa. Eta horrek guztiak erabiltzailearen esperientziara garamatza. Plataformaren ezaugarririk, magikoena izan daitekenera. Nolakoa da benetan hau erabiltzea? Ikustezagun egun arrundhot nolakoa litzatekeen. Imaginatu egun bat, Aime izeneko zure laguntzailearekin. Goizeko 7etan zure ispilu adimendunean agurtzen zaitu. Geroago, 8etan autoan trafikoa hitz egiten dizu. Bulegoan, zure ordenagailuan eguneko zereginak gogoraratzen dizkizu. Geroago, supermarkatuko kioskoratean azaltzen da erosketa zerrendarekin laguntzeko. Eta gauean, telebistan pelikula gomendatzen dizkizu. Beti da Aime bera, elkarrizketa bakar eta jarraitu batean. Egun bakar batean, 7 gailu baino gehiagotan egon daiteke zurekin. Pentsa ezazu horrek zer esan nahi duen. Zenbaki simple bat da, baina erakusten du presentzia hori erabatekoa izan daitekela gure bizitzan. Baina gakoa ez da zenbat pantailatan agartzen den. Gakoa zenbaki hau da. 1. Elkarrizketa bakar bat, zatikatu gabea,
Egun osoan zehar modu naturalean garatzen dena. Hori da benetoko magia. Ez dira zazti elkarrizketa desberdin, elkarrizketa bakar baizik. Eta esperientzia hau posible egiten duen teknologiari testuinguruaren sinkronizazioa deitzen zaio. Cassandra edo MongoDB bezalako datu basei esker, plataformak elkarrizketa guztia eta zutaz dakien guztia gailu guztietan sinkronizatzen du, ia momentuan 100 milisegundo baino gutxiagoan. Bukatzeko, pixka bat urrunduko gara aseretasun teknikoetatik. Teknologia honek irudikatzen duen aldaketa ez da txikia. Benetan, gizakien eta ordenagailuen arteko harremanaren aro berri baten aurrean egon gaitezke. Esaldi honek ezin hobeto laburbiltzen du ideia, pentsa. Agian etorkizunean ez ditugu aplikazioak irekiko, baizik eta nortasuna, memoria eta portaera propioa duten izaki digitalekin hitz egingo dugu zuzenean. Beraz, argi geratu dadila, OpenHuman ez da beste chatbot bat, ez da avatar aplikazio bat, askotz gehiago da. Izaki digitalentzako ekonomia ireki bat sortzeko oinarria da, non edonork berea sortu, partekatu eta, zergatik ez, hortik bizial izango duen. Eta amaitzeko, galdera bat uzten dizuet airean. Zure laguntzaile artifizialak, zurekin izandako elkarrizketa guztiak, zure gustuak, zure momentu on eta txarrak, dena gogoratuko balu, zer nolako harremana sortuko litzateke zuen artean? Lagun bat, mentore bat, teknologia honen ondorioak hor uzten dizkizuagu bakoitzak pentsa dezan.